Ikusi zure Ibarren Inbarruten proiektu berria? Egunon, hemen gaude Herribel enpresako zuzendariarekin eta gaur Ibarran egingo duen proiektua azalduko digu. Kaixo Maitane. Kaixo, plazer bat. Plazera nirea da. Galdera batekin hasiko gea, zergatik erabakizu Ibarran hau guztia egitea? Ia esan orain Ibarran ezago ez den, 4.000 pertsona soilik dira, eta alferrikako berde espazio gehiagi dago. Bestalde, zertan datza zure proiektua? Ibarra berri bat sortu nahi dut, biztanleria hiruko iztuz, komertzia handituz. Eskak, ikusi zuen zer egin Ibarrakin? Bai, niguanekin, nire gurasoak erritik jute haukate pentsatuta. Ezin honen gertatu. Ja, seguro beste herritarrak bai iguala pentsatu dela. Eskak, izbila bat eukiet. Zeu grabantza aite berritarrak esaten zibotako zuten faltan Ibarra eta zeu gertatzearen bazan. Guk Ibarran faltan botako guna izango zian, gure mendi bueltak. Azkenean hau dena berdea eta kantzen begute ez dugu aukera dugu. Nik Ibarratik faltan botako nukena, denda herrikoiak eta hauek eskaintzen diguten gertutasuna izango litzake. Nik Ibarratik faltan botako nuna izango zen prioritzaitu euskeran erabilera jetxiko litzakela, eta hoxe botako nuke faltan. Guk faltan botako genuen jende gutxi izatea. Eta kaletik kasuitea. Eta gure itxoko galduko iteu. Botako nuke faltan, baratza zurtxituko baliake, hemengo gastronomia dena galduko litzakela.